Hane, kontutxo asko ditugu egiteko. Kontutxo. Rafaga igarri behar dugu. Atxoen, ui. Rafaga, zer rafaga? Osa rafaga, jepeti, jepeto. Ui. Baina... Ez trabia bintzago. Baina zer deskribapena. Claro, vale. No astu inaiz, barkau. Ni lo sé. ¿Qué pasó? Ez da azkeneko festajan, eta orduan martxea gaitu nahi. Claro. Ona daude, Ez de txulita. Es que laumata izatu bialtzen zuzenen audio batzuk eta esan behar digot, idatzi jazu, zetik ezin izut, aio. Claro. Bestela hemen, baina ez da plana. Claro, bestela... Edo deituko diogune. Nire intimidarea asko kontatzen ditut, baina oin beste ez, Vale. Bakarrik mikrofono itzaldukin. Ados. Bueno, Ane. Bueno. Esan diguztu, sarrerakoan Gepeto erredakziokideari ipuin bat idazteko eskatu zeniola. Bai. Atzo berarekin egon zinela. Bai. Eta gaur goiztean Etzeon, baina utzi dit idatzita irakurri behar datena. Bueno. Nik atzo Gepetoi, sanion, zeba ez dezu, ni naiz, behiu, pilturrezko pelikulak etzaizkit gustatzen, txikitan trauma neuken horrekin. Nela honek ikusten hasten ziren nik alde iten hon. Eta oaindik etzaizkit gustatzen. Baina beti izan dut gomo, bai, ikusi nahi zuela tapauta, baina aldin behin begi behatza zabaltzea juzula tartetik ikusteko pixkatolakoa naiz. Eta nola hemen gauza misterioso asko pasatzen zaizkigun batez otxak eta hola. Jode. Esan diot, histori bat idatziko don, bildurrezko histori bat idatziko don, gure inguru. Barkau? Bueno, atei bizkarra ematen zuzare bakarrik, Ai, leire! Bueno, goiztek, egordiko amabitaragoaz, osea, ez da egin lasai. Fantasmak ez dauke hortutegi bat. Jesus, bueno. Ez diot eskau paranormalaz eta bildurra ematen ziten, zerbait inbokau behar gendun. Osea, idatzi nion, jarri nion, Gepeto eta esan, delete, misterioso, edo fantasiazkoa. Ai, ama. Ordon, zes utzi ditan, bale? Gepeto? Vale. Bai. Ekaitza taunen gainean horroka ari zen. Jarri misterio, badauze misterio. Ja, ez dikizun teknoa, de repente. Taunen ekaitza gainean. Ez dut uste, hemen jartzen du beldurra, baina eski ez da beldurra da, como... Bueno, baina bai. Bueno, hobeto, teknoa baina hobeto. Bai? Bai. Vale. Bueno, ekaitza taunen gainean horroka ari zen. Zuaitzak kraskarazeiz eta uria amorruz jotzen ataun irratiko lehioetan. Joar Leire eta Ane grabazio kabinan zeuden. Grabazio kabina. Bueno, ezakit, ez da entea guaindik. Vale. Bueno, ez da juzgau behar. Vale. Gaueko misterio saiorako gidoia prestatzen. Zaratale, eunen baten gauen programa. Ingen duen. Entzen duen. Madre mía. Zuniz duen. Ekarri behar dugu hori, replay eman behar dugu. Ai, amotxo. Zaratale hor eta sakon batek izututa utzi zituenean. Wow. Berriro ontza, xuxurlatu zuen anek, mesfidatei leio lainotxura begira. Lainotxura. Ontza egi da? Bildurgarri horretan da? Nola jakingo zon ontza? Konta unione. Kanpandorreko ontza soinu gogaikarrienen gatik zen ezaguna. Baina gau hartan haren uluako jartzun estoiko eta beldurgarria zeraman. Badirudi eraikin barruan dagoela. Xuxurlatu zuen Leirek. Bizkarrezurra zeharkatzen zion otzikara batekin. Joar ez ikusi egiten saiatu zen, eta mikrofonak piztu zituen. Hala ere saioa hasi baino lehen, kolpe bortitz bat entzutzen kabinako atean. Jesús! Gepeto, hau zure txantxa bada ez du graziarik, oiukatu zuen honek. Joar, soinu teknikaria, sarritan jolastean ibiltzen zen haiekin, baina oraingoan ez zuen ezer egin. Norekin? Gukin. Etzan erantzunik egon. Ontzaren ulua bakarrik, gero eta hurbilago. Hanek adorea bildu eta atea ireki zuen. Ez zegoen inor pasilloan. Larrialdietako argi aula soilik dardarka. Bapatean, interkomunikatzailea zarata ateratzen hasi zen, eta ahots distortzionatu batek xuxurlatu zuen. Ez begiratu gora. Izoztutako isiltasuna erori zen haien artean.
begiradak gurutzatu zituzten, eta ia modu erreflexiboan, hirurek gora begiratu zuten. Aireztapen sarea irekita zegoen. Zerbait ilun eta beldurgarria mugitzen ari zen barruan. Leireren eztarritik garrax itogarri bat atera zen. Venga, behar dugu bizkat, venga. Bat! Leire! Hane iztuk besedez. Vale. Adi, eskeleto antzeko eskua sarearen artetik irten zenean. Joarrek berehala erreakzionatu zuen atea indarrez itxiz eta aulki batekin trabatuz. Argiek keinuka egin zuten, eta arrastaka zijoan zerbaiten soinua gero eta nabarbenago bihurtu zen. Zuzendaritzari abixatu behar diogu, esan zuen Anek arnasestuka. Eskaileretan gora korrika egin zuten zuzendaritzeko bulegoraino, baina atea erdi irekita zegoen, eta barruan ez zegoen inor. Liburu arraro bat baino ez, oinetan simbolo ulergaitzez beteta. Joarrek esku dardartiaz horriak pasatzen hasi zen. Klik, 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 klik. Papela, hola. Klik, klik, klik. Ei, papelak inola pixkat. A ber, folei pixkat behar dugu. Hola, dardarka. Hau deitzeko erritu bati buruzkoa da. Ontza zerbaiten zaindaria dela dio, esnatzea ez luken zerbaitena. Ontzaren uluak berriro jo zuen. Oraingoan eraikin barrutik. Argiek erabat huts egin zuten, eta beko solairutik, erreakzioaren aldetik, soinua zetorren. Itxaskorra, gizagabea. Agian inoiz ez ziren arraroak izan, agian inoiz ez ziren gizagiak izan. Murmurikatu zuen Leirek, hautsaria galduz. Ematen behar duzuek irakurri bat jozeok da. Oinazio oiu batek isiltasun hautsi zuen, eskaileretatik zetorren. Arakorrika joan ziren eta Gepeto lurrean aurkitu zuten, odolez blaitutako besoa estutzen. Bere begiak zabal-zabalik zeuden izuaren itzalpean. Esnatu da! Atxanka egin zuen, ontza! Ez da ontza! Erreakzionatzeko denborarik izan baino lehen, itzal amorfo bat Gepetoren atzean agertu zen, eta iluntasunera arrastaka eraman zuen. Bere oiua papatean eten zen. Ontzak azken txilioa bota zuen eta azkeneko esaldia dela. Ontzak azken txilioa bota zuen eta irratia iluntasun osoan ondoratu zen. Gepeto, oso ondo dago, Eta hane zuri gire bai, Zure hitzez, entonazio aldaketa horik. Bai, nerviosa garan ez pixkat. Oso ondo hane, lasai. Igual horretik irakurri behar non, jaketxeko zein izan irakurtzen baino. Bueno, gustatu zat, Bai. Neire bai. Urrengo nengo deuzeakin. Zuei emango izkizuet papelak eta zuen esalditan zuek irakurriko dezue. Antzerki gintza, beraz. Antzerki gintza. Sekzio berriak daikeu. Hoxe ba, bai. Gustatu zat. Hala, ya está. Buah, ne makina. Mentalidad de tiburón. Hombre. Gepeto. Macho con habilidad, Bai, oso. Bai.